Zazpigarren puntua. DTDA aitortzea, punto número 7, reconocimiento de obligaciones. Gai hau, ekonomia eta ogasun batzordean ikusi zen, este tema se trató en la Comisión de Economía y Hacienda. Horrak pasatu direnez, badazparat, gogoaraztea ez dago soberan. Faktura ezberdinak dira, gehiengoak dira elektrizidad martineri dagozkionak, bai ere urtarrila bai otsaileko zerbitzuaren gainekoak, bat izan ezik, elektrizidad martinena dela semaforo baten aldaketaren delakoa, edo jarroa horrein ez dut gogoratzen oso bat. Eta beste faktura bat da txakurren batzeari dagokiona betikoa zaunke enpresarekin daukagun zerbitzuaren. Eztabaidatzen txanda, Berta, zerbait esateko? Josuz? Bozkatuko dugu. Zazpigarren puntuaren aldeko bozkak. Por lo tanto, este asunto queda aprobado, verás, Gaia.